Zure paketearen zain egoteaz nekatuta? Bidalketa gaztuez nazkatuta? Eduki ontzirako ontzi gehiegi zure online erosketen ondorioz? Ba, badugu horretarako konponbidea. Aldatu txipa eta erosi hemen. Bai, hemen, Gasteizen. Zuk ere txipa aldatu nahi duzu? Ba, sartu dendari.app aplikazioan eta ikusi zergatik den aukerarik onena Gasteizen erostea. Aldatu txipa eta erosi hemen.